Bueno, ya azkeneko kantua jotzera goaz. Baina lehenik eta behin, nola ez eskertu nahi diet, bai, soinuan, audiomik, laser, aurkiak jartzen egon direnai, aregila, estenatik atzean eta azpian, lanean jarduten duten guztiei mesedez, txaloero bat. Ondo entzun baldin bada, hori gure soinu teknikariei esker izan da ere. Amezketatik, Mikel Krutzaga, txarobero bat.